egiz esan ez dut eukidon pora asko rekuperetako, ez da, azkenin lesino bat eukina baden bastante gogorra, urte eta piku gonaz geldi, esaten da bai, gutxi gora bera geldi, da, bueno, oin behatzi hile darutez ja motor ganien, ondo sentiduten baina, bueno, eze uneko ondinoko, baina, bueno, nik uste prestaketa hona inal izango eukikun denporien neurritzen, da, bueno, aldo guzen rally gehienak egin duguz, bueno, presupuesto aldetik egizte izen da bena, da, bueno, nik uste duten baitza pegonak izen dila, nik espero baino hobak, eta aldan onduen helduko gara, da karrera. Motorra busbarna bat izango da, oin dela urtebik orrionaren motor bardine, oin deko laguntza bat Satika Sumarrako konzesionario batena, eta bera laguntzen duzu, ez da, motorra berak itxi dozte, entrenatzeko, oingo lasterketak horritzeko, da, hombre, kriston apoiu da, ez da. Egon gara Holandan oingo aste guztize motorra konpontzen, motor barritze sartu, azkein barriztu, ez da, oin dela urtebiko motor bardina asungonaz, da gutxi gora bera sarra gondana barrizia ipini, da guantetako modun dakarra, da nik ustote ondo zugara da. Azkenin esperientzize asko da, ja laugarren Dakar batera gutxi gora erabakit zer dan, zer topaukoten, da, bueno, asko laguntzen dago, ez da, beste urtita baino tranquiltxo jungo naz neu, barrutik, baina, bueno, ez dakizulez inoiz zer topauko zuen esakto, bertara heldu arte, topauko bidana eta aurrera. Perun hasten dugu, dekogu 7 egun arie eta dunak, da bastante gogorra izango da bai motorrantzak eta bai gutzako, ez da, fizikamente lehenengo 6 egunek aretzan da duna eta nitxe eguneko egun da ari eta dunak, da bastante gogorra izango da, ez da, ikusimiko da, ez dugu hainbeste are eta duna Dakar oso baten inoiz, así que, bueno, urtongo diferente izango da eta eurren bikoiako. Erreza oin urtebiko postuetan ibiltxe, hori dudaripez, ja motorra, oin dela urtebiko motorra darugu, besti motor barretxek azdoiz, ez da azkenin oso piloto ona dauz, egongo dio 30 piloto ofizial edo motor oso onakaz, oza, guri epaino asko zoak. Haren kontra itxi oso zaila da, baina, bueno, egingo da alegine, da, bueno, 30 barruen sartzi izango da helburu gutxi gora bera, lehenengo eta bat amaitxu, da 30 barruen bagabiz ez da izango txarra. Kristona da, etorten da jente pilue Dakar festara, bai, bueno, laguntzen da ben guztize, ez da. Dana euren borondate hon guztize pintzen da, da, bueno, asko eskertzen da, ez da. Bueno, gero apurre presio apurre bai, ez da moten da, baina, bueno, gustora hartzen da. Hau Dakarra maitze izango zain ilusio bat, da, jo, 10 barruen sartu izango zain horre eskure eukine baina, ez da, oindala urte bi, hori izango zain ja kristona, baina, bueno, bastante ustote ondino burrun dauela, baina, bueno, alegin egingo guta, aberre, hori bai izango zala ametza ez da, baina, bueno, ja lortzen da.